Grazia maitasuna, entzun arren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Senideok aitor dezagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihozurratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, Aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jaungoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handi eta eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorespen zuri, auspez agur, eskerra zuri, jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita guztiahalduna, jauna seme bakar Jesucristo, jainko jauna jainkoaren bildots, aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuk kentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goi-goikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure fededunen bihotzak gogo bateko egiten dituzu. Egizu zure herriak maita dezala zuk agindua eta itxaron zuk hitzemana. Mundu aldakor honetan dauden bitartean, gure bihotzek sendo iraun dezaten, egiazko zoriona dagoen lekuan. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizalde eta gizaldetan. Isaias profetaren liburutik. Honela dio jaunak Sobnari, errege etxeko buruari. Kendu egingo zaitut zure lekutik eta atera zure eginkizunetik. Egun hartan nere zerbitzari Eliakini dei egingo diot, Akiasen semeari. Zure soinekoa eta zure gerrikoa jantziko dizkiot, eta zure aginpidea haren eskutan ipiniko dut. Eta aita izango da Jerusalenen bizi direnentzat eta Judako etxekoentzat. Hari ipiniko diot lepotik Daviden etxeko giltza. Arek irekia ez du inork itxiko, arek itxia ez du inork irekiko. Ziria egur gogorrean bezala sartuko dut, bere aitaren etxeari aulki ospetsua emango dio. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztia, egin alaitzu haren naia. San Paulo apostoloak erromatarrei. Bai, Handia Jainkoaren eskuzabala jakinduria eta ezagera, bai ezin aztertuak haren erabakiak eta ezin ezagutuak haren bideak. Nor ezagutu ditu inoiz Jaunaren asmoak? Nor izan da haren kontseilatzaile? Nork eman dio berari lehendabizi, berak gero bihurtzekotan? Harengandik dira gauza guztiak, haren bidez eta harentzat. Berari aintza gizaldietan. Amen. Jaunak esana. Aleluia. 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 Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri Jauna. Aldi hartan, Jesusek Filipoko Zesarea aldera etorri zelarik honela galdetu zien bere ikasleei: Gizonaren semea nor dela dio jendeak? Eta haiek, batzuek Joan Baptizailea dela, beste batzuek Elias, besteek Jeremias edo profetaren bat. Jesusek orduan, eta zuek nor naizela diozue? Eta Simon Pedrok erantzun zion, Zu Mesias zera, Jaungoiko biziaren semea. Jesusek orduan, Zorionekoa zu, Simon, Jonasen semea. Ez haragik, ez odolek, ez baitizu adierazi hori zuri, zeruan dagoen nere aitak baizik. Eta horra nik esan, zu harria zera. Harri horren gainean eraikiko dut nik nere eliza, eta heriotzaren indarrak ez zaizkio nagusituko. Zuri emango dizkizut zeruetako erreinuaren giltzak, eta zuk lurrean lotua, zeruetan ere lotua izango da, eta zuk lurrean askatua, zeruetan ere askatua. Orduan, bera Mesias zenik inori ez esateko agindu zien bere ikasleei. Jaunak esana. Eskerrak zuri Jauna. Un momentito. Bueno, hoy está claro, ¿no? Tanto la primera lectura como el Evangelio nos hablan de Pedro, ¿no? En esta misión que el Señor ha dado, ¿no? Como piedra y como mayordomo, el que tiene las llaves del cielo, vamos a decir, las llaves del palacio, del rey, y le ha dado ese poder, esa autoridad el Señor. Para nosotros igual todo esto es un poco raro, pero en la mentalidad judía, ¿no? Tiene muchísimo sentido. En primer lugar, el mayordomo que es el que recibe las llaves del palacio, no es el rey, es el que hace las veces, el que representa al, ¿vale? Al rey, al señor, al dueño, vamos a decir. Entonces, yo te entrego las llaves, tú como mayordomo, te doy mi, eso, representación. Mientras yo estoy ausente, tú tienes la autoridad, me representas. Por eso se habla del Papa como el vicario de Cristo en la tierra. Por eso el Papa, ¿no?, frente a otros hermanos separados que, bueno, pues todo esto no lo entienden, pues está muy claro, ¿no? El mandato no es algo que se ha inventado a la Iglesia, ni que llega un papa de turno y quiero ser poderoso y venga, me atribuyo poderes. No, no, no. Es algo que el mismo Señor Jesucristo le da a Pedro como primero entre los apóstoles, ¿no? Con esa autoridad, ese poder de representación. Y una autoridad legal, ¿no?, de atar y desatar. También en la teología judía, ¿no?, el atar y desatar, eso es permitir o prohibir, ¿no? Prohibir y permitir. Si tú prohíbes y ¿no?, o permites, eso es la autoridad legal. Es más, también en la teología judía, también al que concluía, vamos a decir, los estudios de la Sagrada Escritura, se le entregaban también una llave, como la llave del saber, vamos a decir, que tienes autoridad para interpretar la palabra de Dios. También, Pedro es el que, la cabeza del magisterio, ¿no?, que interpreta, según, pues eso, La voluntad del mismo Dios, la palabra de Dios, no es que se le invente, me levanto a la mañana y, ale, se me ha ocurrido esta cosa, no, no, sino que en comunión, ¿no?, con la fe de la Iglesia, la fe recibida con el resto de sus hermanos obispos, ¿no?, y la fe del pueblo de Dios, pero es verdad que es la voz autorizada para interpretar, ¿vale? Por eso uno no puede coger una frase de la Biblia y sacarla de contexto o interpretarla en contra del magisterio de la Iglesia, ¿vale? ¿Se entiende? Y otra imagen, ¿no?, junto con todo este tema del mayordomo, ¿no?, las llaves, el Señor utiliza otra imagen que es la de la piedra, que también es muy hermoso. Nosotros pues no entendemos muy bien esto de la piedra, ¿no? Bueno, sí, roca, fundamento, cimiento, vale, pero es que es algo más profundo aún también. En el mismo lugar que el Señor le está diciendo esto, es en Cesarea de Filipo, que es un lugar que estaba construido sobre roca, ¿no?, un acantilado, y sobre el que había una roca precisamente en la que había cultos paganos. Es una ciudad, ¿no?, construida por eso, por Cesareo, ¿no?, de Filipo y demás. Cesarea de Filipo es una ciudad construida eso, en honor al César, ¿vale? César. Y precisamente había un culto pagano, ¿no?, en el que echaban, pues, huesos de cabra y demás, ¿vale? Como una fosa, ¿no?, como nuestras simas, vamos a decir, pues una sima, ¿no?, como un abismo de la tierra. Digo, es entender que en ese contexto, ¿no?, donde el culto pagano, pues, conectaba el abismo con la tierra, ¿no?, y también pensar que en Jerusalén, para la mentalidad judía, ¿no?, y la teología hebrea, en Jerusalén, en el monte Moria, en el monte donde está el templo, ¿no?, ellos pensaban que ahí desde el primer momento Dios puso una piedra que separa el Hades, es decir, el infierno, de la tierra. Y al decirle a Pedro que Pedro es esa piedra, ¿no?, que no, el poder del infierno no la derrotará a la iglesia, quiere decir eso, que no pasará la piedra. Esa piedra está separando, ¿no?, el abismo de la tierra. La medida en que Pedro es fiel a la vocación recibida, ¿no?, por el Señor, pues lo mismo, impide, ¿no?, que el demonio, que el poder del príncipe de este mundo se haga tan grande como para destruir la obra del reino de Dios, ¿no? Bueno, pues todo este simbolismo que a veces nos puede pasar un poco así por alto, es de lo que nos está hablando el Señor. Como veis, mucha enjundia y cumpliendo también la profecía, pues, que en Jesucristo alcanza su plenitud, como había anunciado el profeta Isaías, que daría a ese mayordomo, pues, la llave, ¿no? Bueno, ¿y esto qué quiere decir para nosotros? Pues simplemente que tú también, de alguna manera, eres mayordomo, eres representante. También el Señor te ha dado a ti la autoridad para representar al Señor en tu vida, ¿vale?, como cristiano. Y también el Señor te ha dado a ti el poder con tu boca, con tu lengua, de atar y desatar. Debemos ser conscientes también de esa autoridad que nos ha dado, ¿no? Y a veces utilizamos la lengua, ¿no?, para destruir en lugar de para construir, ¿no? Entonces, por eso que pidamos al Señor luz, ¿no?, para saber realmente cómo hablar, ¿no?, y hablar con la autoridad del Señor, ¿no?, y saber que somos sus representantes, que no somos dioses en el sentido por encima de Dios, ¿no?, ni que le quitamos a Él la autoridad que Él tiene, pero sí que Él cuenta contigo para ser su representante mientras Él está ausente. Que todos los que te miren, en tu modo de actuar, en tu modo de hablar, pues puedan ver a Cristo en ti. Pues que así sea. Sinisten dut Jaungoiko Aita guztidun celu lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesucristo gure Jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hilzatua, hila eta hobiratua izan zena, infernetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo eta Jaungoiko Aita guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Amén. Llenos de confianza, presentamos al Señor nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, sucesor de Pedro, pedimos también por nuestro arzobispo don Florencio, también sucesor de los apóstoles. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna. Pedimos por todos los líderes de las naciones, todos los que tienen poder y autoridad, para que trabajen por el bien común, por la justicia, por la paz. Eska dezaiogun jaunari. Pedimos por todos los que sufren de tantas y tantas maneras, Para que el Señor los conforte, los sane, los libere, para que nosotros seamos buen samaritano para ellos. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun amen Jauna, eskatzen dizugu. Pedimos por nosotros, hoy aquí reunidos, para que el Señor nos conceda, pues, vivir de acuerdo a la autoridad que hemos recibido, de ser representantes también, mayordomos, de alguna manera, pues del palacio del reino de Dios, mientras Él está ausente hasta su segunda venida. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun amen Jauna, eskatzen dizugu. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, de todas las almas del purgatorio. Hoy especialmente pedimos por Micaela Arrarás Aguirre. Eska dezaiogun Jaunari. Entzun amen Jauna, eskatzen dizugu. Acoge, Padre bueno, las súplicas que te hemos presentado con fe, por Jesucristo nuestro Señor. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzekoan. Jainkoa berresteko baita pertsona salbatzeko. Kristoren opari bakarraren bidez, Jauna, zure seme-alaben herri egin gaituzu. Emaiozu zure elizari batasuna eta bakea. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jauna daukagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egokia eta zuzen. Egokia da bai eta zuzen, nonahi eta beti zuri eskerrak ematea, Jauna Aita guztiz santu, Jaungoikoa guztidun betiereko orri. Zeure semea gure salbatzaile bidaltzeraino, maite izan bai duzu mundua. Bekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin duzu, zeure semearengan maite zenuena, gugan ere maitatzeko. Har, zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izeagatik galdutako ondasunak. Horregatik guk ere aingeru eta santu guztiekin batean goresten zaitugu Jauna poz betean kantari. Santu, santu, santua, direan guztien Jainko Jauna, zeru lurra beterik dauzka zure distira. Hosana, zeru goieneka, bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Hosana, zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesucristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Har ezazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena. Afarondean berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez: Har zazue eta edan guztiok honetatik, hau nere odolaren kaliza da ta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zera Jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik, Jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salmenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon Goirieta santuarekin, Florentzio gure gozenarekin eta eliza gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, Jauna, Kristuko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Mikaela Arraras Agirre eta hildako guztiak ere, har izazu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iris dezagun, Jaungoikoaren ama Maria Birjina doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez dezagun, Jesucristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri Aita, Jaungoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure Aita, zeruetan zegoena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaizazu utzi tentazioan erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu, Jauna, gaitz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zurea zurea zure indarra, orain eta beti. Jesucristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bihotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bihotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bihotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua, emaiozu pakea. Hona hemen Jaungoikoaren bilotsa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak Jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun toast. Eraman ezazu bere betera, jauna, zure errukizko salbamena, eta egizu zuk lagundurik gauza guztietan zure gogoko izan gaitezela. Jesucristo gure Jaunaren bitartez. Amén. Y rezamos por el eterno descanso de Micaela, nuestra tía, que es tía tuya y madre. Vale. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, gure Aita, zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diogunez gero, ez gaizazu utzi tentazioan erortzen, baina atera gaizazu gaitzetik. Egin dezagun otoitz, Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizu, Mikaela, gure anai, gure arreba, janari honen bidez, Kristoren betiereko mahaira iritsi dadila. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Dale, Señor, descanso eterno, brille para ella la luz perpetua. El alma de Micaela, a todos los fieles difuntos, la misericordia de Dios, descansen en paz. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Bedeinka zaizatela Jaungoikoa guztidunak, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santuak, zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak Jaungoikoari. Agur Jesusen ama, birjina maitea, agur itxaso goiza, diziratzailea. Agur zeruko eguzki, hozkiaz betea, agur pekatari.